Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Bilbora etorri gara. Uda taldeko lagunak genituen zain argitaratu berri duten Ekaitza diskoa besapean. Gaur gurean, punk rocka eta hardcore melodikoa. Uda taldea. Gazteztinak izango gara, geure burua zaztelez bagara. Hamaika bide artetik, geurea, hamaikarrena. Ondamenerako bidean, gizartearen gaineran. Gaur alegin nena, egin aldugu jada. Ez gara izango espero zenutena, normaltasuna aspergarria da. Arkaitzetik bera bildutako ardia gara. Uda sortu genuen 2021 urtean, eta hasiera batean izan ginen Ander, Dani, aurreko bajujolea, eta ni. Eta apur bat beranduago, zizan Ibai joten, orain bajujolea aldatu dugu, orduan proiektua aurkeztu genion Trompiri, eta hemen dau. Txikiak ginenetik beti eduki dugu lotura estua musikagaz, eta ian erabezarotik ibili gara hainbat talde ezberdinetan. Nire kasuan hasi nintzen Bajo Presion taldean, gero Ibai be sartu zen, gero hasi nintzen Take Warning taldearekin, hardcore potenteagoa jorratuz, boladatxo bat egon nintzen bultzen, eta oin azkenengoa Uda da. Eta espero dugu gehiago ez izatea, eta hemen lagunak beti egon dira talde ezberdinetan. Hori da, proposatu zidatenean, pentsatu barik, talde fresko bat egitea, ideia ona zen eta gustora. Gainera hori Anderrekin Bajo Presion taldean oso ondo moldatzen ginen gitarretan eta proiektu honetan motibatuta etorri nintzen bai. Uda aurretik bota hostien proposamena, justo aurreko basujoliek talde itxi ebala, zaukien eskutartien gutxi gora bera diska berriarekin hastea. Berez apirilean grabatzeko hartu eben estudizua, Sanpenien hemen bertan moduetan, eta niri proposatu hostien ekainaldien ero, animauko nintzen behintzet etorri, pare bat toke jo, aurreko diskako kantak pixkate lokalien pare bat bider jo, eta ze zentzasi nuen kompromiso barik, zanotzien aurrera, eta gustora. Eta gero Anderrek bialdosten gutxi gora bera preparatuta zaukien giak, eta hartu nebazan joan lineak, egin nebazan pizkanderiak, landu nebazan, eta hemen hau, saltzan berriro beha. Musikalki punk rockean eta hardcore melodikoan sakontzen du Uda taldeak. Horiek dira taldearen bi erreferentzi nagusiak. Ekartu ginenean lokalean ez genekien ze rollo egingo genuen. Egia da, hori, bai Ander eta bai ni beti egon gara hardcore escena horretan, hardcore melodiko, estatu batuetatik datorrena, eta igual printzipio batean pentsatu zenuen, igual jarraituko dute hildo horretatik. Argi geneukan euskaraz egin nahi genuela eta bebai punk rocketik joan. Ni momentu horretan emanegoen entzuten pilo bat musika gitarrak arbiekin, tipo Boyders, Accidente, Thatcher bebai, Strokes, The Hives, eta zain nuen, guapo egongo legoke, nire konfort, zonalde horretatik irtetzea eta probatu gitarra garbi horiekin, eta nik egin nahi nuen beste movida bat, baina azkenean badirudi punk rocka badagoela super sartuta gure ADN-ean, eta atera da, jendeak esaten du neko amerikanoa irten zaigula, baina ideia esan hori. Hori da, lehenengo ideia bazen gitarra limpitoak, garbiak, distortzio oso basuarekin, eta azkenean apurka joan gara distortzioa ematen, eta horrela irten da. Gitarra melodikoak, harmoniak, simplea, eta ere hotsei presentzia handia ematen, eta koro melodikoei presentzia handia ematen bai. Koktelera baten modukoa. Lehen komentatu dugun talde horiek
gitarra garbiekin ibiltzen direnak, sartu, gero sartu Amerikatako punk rock hori, eta aldi berean Leiotikan egongo da hortik, eta baita ere Barduliako soinuak nik uste nahiko presente daudela. Printzipala esan daiteke estatu batutako punk rocka, baina bai, bueno, Euskal Herriko taldeen eragina bai, nahiko garrantzitsua izan da guretzat. Musika bidean 2 disko txiki kaleratu ditu bandak. 2023 urteko debutekoari berriki ekaitza lana gehitu zaio, 2024 urte amaieran. Guk printzipioz egin nahi genuen gauza simple bat, disfrutau, eta gauzak irten dira apur bat beti kontrara. Atera genuen diska eta aurkeztu behar genuenean nire ahotsak stop esan zuen, orduan pilo bat kontzertu bertan bera geratu ziren. Orduan, naiz eta hori ideia 2019koa izan, gero 2023an atera eta ezken ikuste dela talde superberri bat, ondinoz dugu izan aukera ibilbide natural bat egiteko eta zuzenetan gurea defendatzeko. Bigarren diska honetan, aurreko diskaren hildo berean doa, baina bilatzen goaz gure soinua, eta orain laurok gustora gaude eta gauzak natural joaten dira orain. Egia da, lehenengo diskoa grabatu zuten beste estudio batean, orain Sanperekin egon gara, hasi ginenean grabatzen zaten genuen. Honek hartu, beste soinuari dagokionez, beste dimensio bat bilartzen, potenteago sonatzen dago, eta azkenien eukitea oinarri sendo bat taldiak gai dago da bateria potente bat, eta bajo bat nahiko potentzia distorte pizkatekin, eta horrek azkenien behartzen dutzak gitarra hartzea pizkate hori, ez? Pizkate indar gehiago. Baina beti oreka hori gure izan dugu mantendu pizkate, esentzia hori, eronortasun hori mantentzeko, ez joateko beste dimentsio batera. Eta lehen bebai abotzak ginen unaz eta biok, eta hoin trompi sartu dela bebai, guri gustatzen zaigula apur bat fantasia egitea ahotsekin, aukera horiek, espazioa betetzeko aukera horiek bai gitarrekin, bai ahotsekin, igertzen da, azkenengo izkan. Uda egiterako orduan argi zuten gauza bakarra hitzak euskeraz izango zirela zen. Anderrek egiten ditu, lehen pertsonan eta bere bizipenetatik abiatuta. Ni beti izan naiz abesti sortzailea, eta aurreko taldeetan eta igual baneukan ohitura idazteko 3. pertsonan, orain udan egiten dut dana euskaraz, eta nahi nuen gertutasuna sentitzea letra horiek kantatzerakoan. Osea, super pertsonal sentiaraztea. Orduan, handira apur bat egindakoa hausnarketak, nire bizitza pertsonalean oinarrituta, segun boladak nolakoak diren, alan edo beste sentitzen zaren, eta bai lagun hurbilen eragina eta holan, baina disko honetan 6 kantetatik 5 dira oso gureak eta nireak batez be, eta bestea hitz egiten du Kobanen gertatzen ari den egoera bati buruz, emakumeen iraultzari buruz, politikoagoa, baina estepzinoa. Gero, segun urrengo dizkara begira, segun zelan sentitzen garen, edo zelango amorru eta sentimendu eta daukagun, guztiz norabidea aldatu daiteke.
Izan ere ahotsak eta azpiahotsak dira taldearen ezaugarri nagusiak. Melodikoak dira, eta aldi berean zuzenak eta indartsuak. Nora esan galdurik, mendian gora, bizitzatzean utzi. Guztiak galdu arren, zutunik beste behin, ta izpairurten bada saman hartu daurera. Eskertzen eta eskatzen dut beti laguntza eta koruak, nik beti nabil, koruak super hor presente egotia. Eta batez ere lehen komentatu dudan hori ahotsan kontuakin eta ez dago besterik. Baita ere beste ezaugarri bat da ahotsa ateratzen dela aizkan super garbi. Eta hori da gero zuzenean defendatzeko eta momentu honetan ezin dudalako distortziorik sartu ahotsan eta orduan esan berriz bersortu behar izan duen nire identitatea kantatzeko momentuan eta horrela egiten dugu hauek apur bat horkoago, baina oso melodiko eta nik apur bat lehen lerroan. Rockeroak izen gara oinarri moduen, baina melodizak beti egon bi oso presente. Eta zentzun honetan, etorri nintzenean, handerrek zaukon ardura hori, ahotsa zelan defendatuko dugun, behar zauela koroen apoio asko, eta uste dut, azkenin baduko nortasun hori, niri handerren ahotsa personalmente iruditzea eta zozer gaur egungo estenan dagoenetik pixkat ezberdintasun hori markatzen duen ahots bat dela, egia da hemen Euskal Herriko punk rock eta hardcore estenan igual dago ahots asko oso violentuak, oso rasgauak, baina handerra daukon timbre hori gutxitan topeta oso, eta aldi berien unasek eta bizo gehiago zagun zen koruak dire, rollo hortan doiaz, eta orduen nik uste ondo enpastetan dauela, eta mototzala gorputza, aldi berian handerren timbre horri. Orduen nik uste emaitzarekin behintzat gustora geratu gara. Ekaitza diskoa Bilboko Koba Estudiotan grabatzen dute 2024 urteko udan. Soinu teknikari lanetan Xanpe egon zen. Sanperengana joatearen arrazoi nagusia zen lokaletik gertu daukagulako eta gero bai Sanperen ibilbidea grabazioari dagokionez entzun dugu nahikotxo berak egindako lanak. Eta, referentzia hori kontuan hartun da, esan genuen, dekogu lokaletik gertu. Nahiko azkar egin genuen, azkenean bakarrik arratsaldetan joan ginen estudiora eta 5-6 egunetan grabatu genuen. Pentsatuta geneuka nola egitea astebete batean edo azkenean tartetxoak erabili berri izan genituen. Hori da. Baina egia esan etxeko lanak primera egin ditugu eta nahiko azkar joan da, bai. Ikasi dugu gure akatzetatik, hainbat diska grabatu ditugu aurrerago eta igual etxeko lanak hain ondo eginda ez daudenean, gero komeriak etortzen dira, urdiritasun puntu horiek eta oraingoan irten da super ondo, bai. Eta Sanpek be lagundu digu eta super izera. Adibidez ginen, ni grabo dugu dana pluginekin. Hasiera baten asmua zen justo kontrakua, eramati ampliak bertara, mikrofoneatu, ez da gizero eta gero berak esan zozkun. Proba hau, ikusi zeo soinu ateratzen da, izi konbentze, aurrera. Eta azkenien holan urten zen, eta era natural batean eta azkenien gustora geratu ginen aterazien soinuekin, nahiz eta hasiera baten ez aurre ikusi ni palaletxe holan egin behar ginen. Eta gero, importante da, lortzen dozun emaitz hori gero zuzenekuetan defendidu alizetia, eta nik uste dut zentzun horretan nahiko ondo bilatu da bez gero euren soinu horiek euren pedalerekin, euren ampliekin, eta nik uste dut zuzenekuetan defendatzeko lana nahiko ondo defendatuko dugula.
Uda taldea Txarraska Gaztetxean eman zituen lehen pausoak, eta bide horretan gune aske eta alternatiboak ezinbesteko izan dira taldearen bidean. Bai, azkenean, Txarraska izan da gure guztion abia puntua, igual trompiren izan ezik. Kontzerturen bat ikusten, baina... Baina, azkenean gu bizi erdia eman dugu Txarraska Gaztetxean, baina ez bakarrik kontzertua kontsumitzen, osea, gu bai hor izan gara Txarraskako parte. Txabladako kideak, hor entzaiatzen genuen, udako lehenengo entzegua Txarraskan izan zen, Txarraskari esker ezagutzen dugu elkar, orduan nik beti presente eramango du Txarraskan nirekin. Bai, beti zendi, elkarguniak eta azkenien sentsibilitate ezberdinetako jentia biltzeko leku naturalak, eta sortzeko, eta aldarrikatzeko, eta ondo pasatzeko, eta ganberradak egiteko, eta momentu honak eruteko gainen norberako bai, azkenien asanblada bateko kide izen garenok badakigu zer daramagun barruan eta zer bizi izan dugun. Eta horrek azkenien asko lotzen zaitu bai. Ekaitza diskoan lagunak izan dituzte ondoan. Leiotikan taldeko Gorkak ahotsak sartzen ditu Askatasuna eta Nia abestian, eta Artazak Konbak taldeko lagunak Azpia ahotsak betiko abestian. Bai, abestia sortu genuenean, ez genuen egin bere hautsa sartzeko. Osea, azkenean, horrela suertatu zen, baina egia da, ikusita azkenengo emaitza, zan genuen, Gorkaren hautsa hemen da emoten du ez alpego. Leiotikanek egiten dituen ahots kurba horiek, oso erreferenteak dira gure estiloan, eta azkenean erabaki genuen Askatasuna eta Nik kantan bera parte hartzea, eta gero etorri zen oso jator boluetara arte, Iruñatik, oso ondo pasatu genuen, oso momentu berezia izan zen, eta alandabe, nik baneukan buruan sartuta zelan egingo zuen, baina alandabe sorpresa eman zuen eta bere ideiak ekarri zituen, berak bebai etxeko lanak egin zituen, eta harrituta eta txundituta geratu ginen. Hori da, Kriston arratsaldea pasatu genuen, gainera bera oso gustora kanta oso asko gustatu zitzaion, eta estudioan oso ondo pasatu genuen, lagunak egin ginen, eta etorkizunean kontzerturen bat egingo dugu elkarrekin. Eta gero badago etapadillo beste kolaborazio bat, Mikel Artazak Konbat taldekoa, Unasekin jotzen dagoela Artazak Konbaten, eta berez Agastezinean sartu zituen ahots batzuk, Agastezina apur bat hitz egiten du zelan garrantzitsua dan gure gauzei beharrezko garrantzia ematea, eta guri bizipenei eta gure inguruko lagunei egiten dituzten gauzei zelan eman behar diogun garrantzia, eta orduan bai benetan konturatuko garela Agastezina izango dela. Disko berriaren diseinuan keinu bat egiten zaio Bad Religion taldearen No Control disko mitikoari. Musikalki erreferentzia izateaz gain, irudian ere eredu izan dira. Aurreko dizkan, zuk azala ikusten baduzu dau keinua bai Sublime taldeari, eta oingoan, berez ez zen plana irudi hori erabiltzea. Hasieran egin genuen tipo Bad Religion diska horri keinua, eta polita geratzen dut, azala da de puta madre. Eta aurrera egin genuen. Naiz eta, zu bezalako pertsonek tito batean arrapatuko duten, Bad Religion dira la Biblia. Kasualidadi, gu portadia
kaleratu ginen, eta justo no kontrolek llevan 35 urte diskoa, kasualidadi aste berdinen, da izan zen, como, hostia. Bueltan gara, indarrez beteta, azken atxare eman bitartean. Sorterri ezberdinak, baina taupada berberak, Uribe kostatik barnealdera. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduko da Uda taldea. Datozen hilabeteetan agertokietan aritzea dute asmo. Bai, udaren kontzertua saiatzen gara, kontzertu laburra eta potentea egitea. Hasieran kontzertuak oso laburrak ziren, bakarrik 6 edo 7 kanta genituelako, baina bueno, orain diskekin kontzertu potente geratzen da bai. Bai, gainera saiesteko izilun komodo horiek, badaukagu dana pur bat pentsatuta ea kapaz garen dana ondo badijoa, bata bestearen atzetik botatzea. Hasi gara bai pedal batekin nolan tartetxo batzuk botatzen. Eta, bueno, bai taldea aurkezteko eta momentutsuak erabiliko ditugu, baina saiatuko gara txapa ez emoten, ondo pasatzen, gu disfrutatzen ikustea jendea, alden heinean jendearekin elkarrekin zen egoten eta txapa emon barik. Bueno, orain ikuste dut taldearen helburua eta ibilbidea izango dela ja kontzertuak egitea. Ze azkenean gauza bategatik edo beste batetik ezin izan dugu kontzertu askorik emon eta nahiko gotzu gauz kontzertuak egiteko eta azkenean gure musika munduari aurkezteko. Orduan, orain nik uste dut zentratuko garela kontzertuak emotera. Bai, azkenean, helburua ondo pasatzea da, ez? Eta ni helburu horrekin sartu nintzen ona behintzat. Gusta baiteaku, baina helburua da ondo pasatzea eta jendeari ondo pasarazten badiogu, asko hobeto.